Gaur Donostiako hondakinen bilgunekoek ekimentxoa burutu dugu Gros auzoan. Helburua zen batez ere edukiontzi berdean mota guztiak hondakinak sartu daitezkeela salatzea, eta ekimen honen bidez ere aldarrikatu nahi dugu benetan ezinbestekoa dela edukiontzi berdea mugatzea eta poliki ezabatzen jutea. 2016an 160ko bizikletze tasa lortu nahi baldin badugu. Pixkat ekimen honek aurretik beste ekimen batzuk izan ditu oinarri, eta ikusi dugu aurreko ekimenetan edukiontzi berdeetan zeuden hondakin gehienak 180 gutxi bera biziklagarria direla, eta horregatik ere pixkat aurre ekimentxoa egin dugu Gros auzoan. Zehazki aipatu nahi dugu ere Gros auzoan badagoela organikoa bizikletzeko aukera bosgarren edukiontzien bitartez, baina oraindik ere edukiontzi berdea irekita edukitzeak ahalbidetzen du mota guztiako hondakinak biziklagarriak bertara botatzea. Hori da pixka gaur adierazi nahi genuna eta salatu nahi genuna.